gero gauzak. Ukitzen gabiltz. Gure zakua. Alegia, ibilian zakua ere. Bagabiltz. San Juan zuen inguruen gabiltz. Bueltan dantzan. Ierretzen garan. Datozela gure lehiakiak! Gregorio eta Santi, Mikel eta Maia, zierreta gire. Gregorio eta Santi. Gure anaiak 11. saioa upazuek gurekin. 2.940 euro irabazita. Ondo. Gregorio. Informatikaria, esan dugu, eta apurtxu bet bidaiatzea gustatu, gastronomia eta bar, bidaiatu duzun leku ederrena. Pentsatu zein inoiz? Lekuren bat, hau zabalik geratu zarana. Denak gustatu ezkit. Gustatu izaidan bakarra? Gustatu etzaizuna. Bai, Salou. Hombre! Egia da, oso. Portaventura bai, Salou zo itxusi. Bueno, ez da izai gustaten. Zabarra dago, Utzita, Bai. Zakuarekin, bestak beste, Australiara joateko gogoa. Ezagutzen zu, herrialdea edo? Bai, egon nintzen, aurreko Miluzen, aspaldiko Miluzeko diruakin Australiara. Australiara. Eta orain zakua eskuratuta, holan bidaiaren bat egiteko? Japonera igual. Guau, ze ona. Cambrils, oso polita. Egun dana hori baita. Ja, badira bi zerrenda. Japonian, Santik lagunduta, noski Japoniara. Ni ondan hau. Eta? Ondo, oso ondo. Oso ondo, errepikatzeko moduen. Egon da nao, nahiko Japoniara, Japonian, egon da nao. Ikasi da, Gregorio eta Santi, ongietorri, plazer bat zuekin egotie, eta ia gaur sorte dauen, hau pasuek. Mikel eta Maia, Gabon. Gabon. Publikoa ere, ja. Haupa, publikoa, oso ondo. Populismo bizka bat ere, bai. Zebe txistu gira, reitzen zen. Giro polita daukagu, zueze aldartetan etorri zarete? Aldarte honean. Bai? Bai. Lehiakor? Bai, hori beti. Lehiakor eta alai, biak orekan jarrita, zertati daukagu gehiago? Lehiakor. Bai, eza? Bai. Bueno, alaitasuna, hor dago Gregorio da Xanti. Ez du, bagoitza beretik ematen du. Amaia, galdetu izan dizut, zakuarekin zer, eta emaia zu titularren bat, eta, bueno, ikusiko dut. Badukagu titularrik? Bai, badaukagu. Zakua irabaziz gero? Ba, etxeko furgoneta aldatuko dugu. Furgoneta handia goa. Bai. Orain daugazuena da? Ba, ondo, biano bat, oso polita. Biano bat. Bai, baino hiru gea etxean eta ja koskortu zaigu mutila. Ja. Eta joaten da, Zenbat urte ditu? 13. 13rekin, ja, oraindik ere 13rekin. Eta behar dugu handiago bat. Eta, begiz jota daukaguna? Bueno, ba, orain modan dauden sprinter hori. Sprinter horietako bat, gero kanperizatu. Euskaldunon, amets eze horiek ez da. Eta baderruta kanperizatu. Enei aditu agaian, Nik ere zagoat alagorik? Ez. Nik hotelo dagoen legua. Bai, nire bai, otuz. Esaten da, ez da, 1000 izarretako hotela, zeruari begira lo egin da. Gero kilkerrak eta... Askatasuna ematen du hori bai. Bagoitza berea, Mikel, zu zer? Nik esan bidai bat, bazakit, igual dit noa. Saloura. Saloura ez. Bueno, gaur abiatu, Miluzetik abiatuko gara. Ikusi nora heltzen garen. Ados? Babikote, zorte hon. Asier eta Lide, ongietarri. Emuz? Ondo. Hemen, danok amesetan zakuekin, suposatzen du zeu epe bai, baina lehenengo helburua izango dela etorri, geratu apurtxue, ikusi zer Ona jakin lan nahikoa momentu. Ondo, Asier, non dizatoz? Oñatik. Ze ikasten? Ingenieritza informatikoa saiaketan. Ondo. Gregorio bezalago izan nahi duzu honditan? Bueno, referentzia. Erreferentzia. Gaina, irakasle iguala edukidu genta dela. Bai. Izango ditu urte batzuk ira? Bai, ja... Bastante. Ja saioa iztekotan da, ez da? Asier, zaletasunen artien? Musika... Musika horrek lotzen zaituzte. Bai, ez da? Musika zaletasuna... Bueno, denak pixkat. Denak pixkat. Danak, Lide, nondik ez dut ezari eta Ni noiztik? ez dautu Twitterretik. Twitterretik? Bai, Twitterretik. Txiolariak. Eta noiztik lagun? Lide la del Sagardo zara zu? Zuzara? Txalo bat? Bai, Zautzen dut? Lide la del Sagardo. Da ganera, bai, ezagutzen dut. Zu, txio herria eta Asier zuzara? Bueno, lehen gallina de piel. Bale, hori ere zautzen dut. Ados, eta orain? Asi Taylor's version. Hori ere zautzen dut. Lide, ikasketak egin eta ikasten behar
berriro, zer ikasi zen duen eta zer ikasten zaiz? Ikasi nun, bai, batxillerra bukata gero lanbideziketa inun, eta bain aurrezkuntza Gasteizen. Osondo, ze guaztikarragaku, Bai, hoxe. Ederto, ze helbururekin zatozien miluzera? Pasatzia. Bai, bueno. Zailkatu eta ikusi barrutik. Eta Twitterren saltza pizka jarri eta... Bai, Hortara, ez da? argitu. Bikote ongi etorri. Eskerrik asko. Eta datorrela zakua ere, Karga eginda. Gaur, miluzen jokoan, 107.622 Eta publiko ona, handoa indik. Aita Larramendik aztelako laguna, agabazuek! Zakua esan eta zerbikoak eta ondo. Tensinoa. Zakua esan, ja, kokoteko mine, guk bai, zuek zerrasanik ez. Oiga, manatu egin nahi dugu. Beraz. Lanean hasiko gara eta puntuak pilatzea komeni, hau pasuek, arrasto. Lehenengo paneleko lehenengo arrastoa, Gregori eta Santintzat. Loturak egiten, trebea da. LinkedIn. Mikel Amaia. Kandaua. Asier Lide? Zerbait? Jostuna. Dibidez. Zulo bila dabil beti... Horratza. Aria. Paso. Tailerrean edo burdindegian aurkituko duzu. Badakigunon. Zer egiten duen. Taladro bat? Torlojua. Ondo! Torlojua. Lauro puntu! Mikel Amaia zentzat. Mikel Amaia, edertu hasi gara, eta ja jarraitzen badugu horrela, bigarren taulako leheneko arrastoa. Batzuetan ez dugu jakiten nola kudeatu. Aserrea. Bizitza. Animo, Emozioak. Emozioak. Lagun artean asko botatzen dira. Piropoak. Bai, Lauro, piropo, ara. Asier eta Lide, ia punturen batzuk eskuratzen ditugun. Hirugarren taulako leheneko arrastoa. Abesti askoren izenburua da. Aizea. Maitasuna. Eskatasuna. Aurpegi asko ditu. Xerri den? Kuboa. Bai. Gezurra. Mundua. Satelite hutsa da. Apa, bikote! Paso. Ilargia. Lapurtuko nuke? Gauero. Gregori Santi, laro puntu, ondo! Eta zu itxu zaude. Bere argia ikusteko. Zuzen, 10 puntu dela. Herri. Puntu gehiago pilatzeko orain, inizioak. Bai. Prest? Nahiok hartu lekua ba, Mikel eta Maia ja. Luzen nuen eroglifikoa zen. Leku hartzera bidean, ez eroglifikoa gero badago demora. Bai. Animo! Itxatu ondo, itxaron. Eta hasi. Grabatzen. Pelikula bat. Pelikula. Kamara. Zer dara? Pantalla. Pantalla. Zine pantalla. Emititu. Fokua. Reproduktorea. Zineko. Zer egiten da? Zinean botatzeuna. Proiekzioa. Proiektorea. Hori bai. Janaria. Baino Txarra. gurea. Txikia. Pusketa. Arroza. Ez da arroza ez. Ilarrak. Makarroiak. Makarroiak. Txaltxitxak. Txikitu iten da. Handia. Bola da. Bai. Txikitu iten albondigak. Ez. Albondigak, hamburguesak. Kroketak. Ez. Patata. Araki txikitua. Janaria da bola bat. Bai. Txikia jateko sagarra. Ez da sagarra. Sagarra Hirugarrena, eroriten da. hirugarrena. Taladro bat. Mekanikaria. Mekanikari bat, autoan. Gasolina bota eta gasolindegiko langilea eta autoa gasolina bota behar duena. Gasolina botatzen. Gidari alegia. Eta jateko azkar? Janaria, sagarra, ez da. Sagarra. Hartu iteituzu, matzak, ez da ona. Tomatia. Tomatia. Cherry estiloa konkretuki.
Bai, zaila, Tomatea bil, eta gero tomatere iritsi da. Ja. Txerri tomatere iritsi da nuen. Gorria. Txerria. Bueno. Guai, onda, txerri da, Berrogeina, oso ondo. Proba bukatu da ere jarraitze dute. Euren artien kritika konstruktiba egiten, ondo. Mikel Amaia, zuen txana, Aixerra eta Lide bestaldean. Bikote, lehenbiziko puntutxo batzuk. A ver. Ea ba. Bora. Nik aurreko. Bai, benezu. Bai. Bai? Jan. Jatekoa, bai. Lucia. Potia, Zer da? Sartu. Zer da hori? Lata. Jatekoa da. Mostu. Ba, zer? Zerbait sartu. Bokadilloa. Bigarrena. Buruko mina. Pastilla. Farmazia. Bai, farmazia, pastillak, farmazeutikoa. Bai. Botikaria oso, no? Bai. Botikaria. Bien artean hau. Zer da hori? Oso ondo. Noria. Bai, eta? Noriako bikote bat Bikotea Noria. norian. Eta ze egoera da? Maitasuna, Enamorauta. Norian daude, Norian. ze ospatzen edo ze... Behaien aniversarioa, ala. Ez, maite diala. Asko maite diala, ez dakit. Hartu leku bai edo ez? Dakit, zuetan. Zezan? Norian egon da, zita romantikoa, baina maitasuna eta hain ondo eginda Bai, ikusten zan. ontzat. Bai, noski, Kale, berroina ondo, mondo, ondo. maitasuna Noria. Nola izena izan burua pelikulak, maitasuna Norian. Maitasuna Norian. Asier Lide, Bai. imintzio gata zer moduz? Jota ondo. Bai, jota ondo, eta gainera Twittererako materiala oparituko dugu. Bai, ez da. Oaze ba, hartu lekua, Gregori eta Xanti bestaldean. Ja ba, zer da garren hirugarren errondak denbora? Vale. Ja, Bai? Igela. Oso ondo. Txantxikoak egina gainera. Bigarrena? Izarra. Izarra? Artizarra. Ez. Belarria. Entzumena? Irratia? Izarra. Izar erortzen dana. Aspaldiko izarra. Ez. Galaxia. Estrella fugaz? Bai, izarri eskorra. Bai. Mimo bat? Bai? Eta jendea botatzen dirua. Dirua botatzen. Mimo bat Mimo dirua. batei ikusle bat dirua botatzen. Bai. Seire, Ikasi du ez? Hori bai, ez da? Nola, tira? Tira, soka, tira. Eskaz, Eskaz txuguk, Zuek oso ondo. zuek oso ondo, iruroina punto! Eroglifiko batzuk orain, eroglifikoen txanda, Gregorio Xanti iritsi da, momentua. Hasieratik ja pentsatzen, a ber, eroglifikoetan zer. Bai. Ondo, ezagutu zui eroglio, azkenien? Bai, ezautu gendun, bai. Eta? Ba, oso jatorra dala esan gendun. Baina, a ber, kontatzean, Baina oso aldakorra da, Bai. Lehen jatorra zen bezala xe orain. Bai, oso gatorra da. Erne beraz. Hori hor, Santi. Lehenengo eroglifikoa denpora. Non Kale. egon zara? Kalean. Ka? Non? Kafrikan. Ka? Afrikan. Nor da? Nor da? DJ Bull. Bai? Kabulen. Kabulen. Kabulen? Josu. Nik uste... Zartuta dau gizona. Fargazki aspaldikoa da, Gure klasikida izan, txan bere garaien. Elkarrekin ikasitzen Bai. Bai. Eta ja, ze mailatan edo? Lehenengo bup. Guain ezakito zer dan. Bien, bien. DBH zerbait. Bai ba! Ze klasea, Ondo. Zemat artista bera airen hortik. Azaldu eta portxuet Kabulen Bull, zegoela, hori. Kabulen, bai, bale. bueno. Kabulen. DJ Bulen. Bigarren, eroglifikorako prest, Santi Gregorio badator, denpora. Denpora pasa ona da. Prieto? Ez. Nola da, tipo hau, jode. Hori behar du. Erreala. No, tipo, jokalaria. Izena, denpora pasa ona da? Zurutuza. Ez. Madria juntzana, no? Mikel Alonso, pat. Bestia, ez, gaztea. Xavi, ez. Zenbat? Xavi, Mikel, Iker. Mikelen. Zenbat? Bi. Joder, futbola da. Denpora pasa ona da, bi hilarra. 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 Ilarra. Ah. Bi hilarra.
Bilarra. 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 Horren bai. Pero dira bai puntu bikotu. Mikel eta Maia, eroklekiko fresko batzuk zuentzat. Asmatzeko prest, noski. Lehenengoa denpara. Oso politak dira. La... Bai? La... Eragiketa? Mura. Venga. La mura. Badugu, Mikel. La mura. Muralak. Muralak. Ordena, badaukagu batzutan desordenatu egoten da, baina piezak hortxe mura, mu egiten dugulako behiak, eta la hoiek mura doaz. Murala. Oso, no? Murala. Muralak. Vale, ondo. Irakasle bat genuen, ergatiboarekin arazoak eta biharko egin harik eta... Horreitzik zara nekatu. Dena zorriot irakasleari. Mikel eta Maia, bigarrena denpara. Banketxeko lapurra. Izin. A ber. Izin. Izin. Inon. Ozin. Zion. Izin. Ies egin zion. Banketxeko lapurra. Iesi zijoan. Irakurri. Iesi zegoen. Iesi zion. Ez. Ies zion. Iesean. Iesean zioan. Iesean zioan. Iesean zioan. Bai. Iesi hasi gara osatzen, baina iesean. Bale. Alere ondo bitik bat asmatuta. Berrita barbundu! Aziertalide, eroglifikoetan onak seguru. Bai, bueno, memeak eta bizka bat informazio visualera ohituta. Bueno. Zuen lehenengo hau pazuek, denpara, urrundago. Roma. Bale, osatu eta egin eragiketa. Garuna. Ez, osatu, esan duzuna? Roma. Euskeraz? Erroma. Bale, egin eragiketa. Erruman. Venga, eta osatu? Errumania. Bai. Errumania. Erruman, ia inteligentzia artifiziala. Vale. Vale. Informatika handa, Asier. Bueno, baina... Ez da hori zure adarra. Ez beste karrera da horrena. Asier, lide, bigarrena denpara. Saltxari bota dizkiot. Nemo? Cervantes y Nemo? Ez. Esiak? Bai? Esiak, pez... Venga? Pesiak? Asier hor dituzu? Saltxari bota? Espeziak. Espeziak. Osando? Pesiak, tarteko utxunea betetzen dugu, arrain horrekin eta Cervantesek arrainari pez esaten dio. Espezieak. Osando? Ondo, bikote, puntu! Vale! Bagabiltza jaski azken aldian, arropa berria erosten da... Ez bereziki. Moraldi aldaketa, Ez tarteka bereziki. gotintzara. Ez bereziki. Ez. Arropa badaukazu, ja? Bai, eta ez da ja nire lehentasunetan hori garrantzitsua. Niretan ere ez, baina bueno, tarteka izaten da zera berria erosita. Bai. Aldagelara joan, probatu, ondo geratzen ez bazaizu, utzi. Utzi doblata. Bai, noski, txukun, baina utzi ez da. Bueno. Kontua da, Olaberriko Carrefourrean, bestelako mekanika bat eta arabiltela. Erropa ondo geratzen ez bazaizu, ez utzi, saiatu. Zedio gazteleraz, probadores, eta saiagelak, euskaraz. Alegia, zerbait ondo geratzen ez bazaizu, sartu berriz da. Saiatu? Alkandorau, eta saiatzen adi, ondo geratuko zaitu azkenean, Ola berrian, saiatu beraz, zoazte bertara. Ona da. Saiatzen. Gustatzen zait? Bai, saiatu. Baikortasuna. Ondo geratu arte. Ondo. Saiatuko gara abesten andoain? Miluzeko eskua. Bai. 1, 2, 3. Miluzeko esku HD. Esku honetan dagozu. Bueno, saiatu zaren, Saiatzea. Saiagelara. Saiakera ez dizuegu bukatuko. Saiagelara, mezan, miluzeko esku. Horrengo nabeto. Behor izanti, saiatuko gara, lebiziko askatzen. Ia ba. Mundua ez da bidezkoa. Zertan zen aditua The Queen's Gambit telesaileko protagonista? Xakean.
Ze politxe, Polita, telesaila, bai? Bai. Eta benetako historio bat, Bai. Nola esaten da, Xanti, bega, guztoko, nola esaten da, iesa arratian, eketa, eleketa, elesa edo malesa. Malesa. Elesa. Malesa. Eleketa. Eketa daba. Ze batzuk? Aurrera. Ze animalia da hau? Perikitoa, kakatua, tukana edo guakamaioa. Guakamaioa. Eta zelan dakizu? Guakamaia da la costa. Bai, ez zelan dakizu ze berezitasun dako, niretzat... Beste hiruek etzielako. Ja, eliminazio. Ja, bale. Baina, igual... Kakatua, igual. Lehena ipatu du salou, hango loro parkean. Bai, ez nahi zeon. Ez duzu plazerrik izan, ez? Bizitatu loro parkak, Gaimeran da biltzata, animo. Sugarreta nola jarraitzen du, akelarren kantak. Kafe, kemen, aize, leize. Berez kemen beharko nuke baina. Bai, kemen, esan. Kemen. Kemen. Aize. Oso da. Bai? Gregorio Xanti. Nor da azken erromantikoak filme luzearen protagonista? Miren Gaztañaga, Mireia Gabilondo, Sara Kozar edo Nerea Mazo. Txani Rodriguezen liburuaren moldaketa. Bai. Nerea Mazo. Egotea? Miren Gaztañaga. Oso ondo. Ele? Mundua ez da bidezkoa. Mi luze bai, ordea. Probatu nahi? Ez da faltako alferrarentzat lana eta langilearentzat lana. Lan askor. Gehitxo augeran. Ondo saiatuta. Gregorio Xanti. Batu. Emakumez osatutako ze taldek abesten du abesti hau? Bananarama. Oh, yeah. Eta saiatu. Zeta. Bai, ez da faltako alperrarentzat jana eta langilearentzat lana. Beste agatxa dein dugu. Vale. Vale. Shit. Zein da irudiko animalia? Bufaloa, jaka, bisontea edo gaurra? Bisontea? Jaka. Oso ondo. Jaka ere bizitatzeko herria. Ez da faltako alferrarentzat jana eta langilearentzat lana. Zenbat lan, esaldi askatzen. Oso ondo! Bai! Bale! Mikel Amaia bigarren eskua, zeuek abiatu zeuna izango da? Eta hause dio, gozoak bizipoza ematen du. Non dago zintzilik doan tren hau? Britainia Handia, Estonia, Alemania, Suitza? Alemania. Oso ondo. Letra. Bikote ze harribitxi dauka Nafarroako armarriak kateen erdian. Esmeralda, anbarra, zafiroa, topazioa. Topazioa. Errebotea. Zafiroa. Errebotea. Esmeralda. Ba, Esmeralda. Oso ondo. Ke? Entzun hau. Venga, zer da? Zetele zail da? Fama. Aupa. Koko. Erika Gimpel. Zerfana nintzen. Koko zan? Bai. Onena.
O letra. Mikel Amaia. Zenbat herrialde ditu Afrikak? 32, 40, 54, 71. 54. Apasuek. Ene? Zein kulturgunetakoa da logo hau? Eureka Zientzia Museoa, Albaola, Itsas Museum, Iruñeko Planetarioa. Iruñeko Planetarioa. Ederto. Erre. Beste galdera bat? Bai. Mendi hauetako zein dago Bizkaian? Bizkargi, Bizkai, San Mames, Bizkai luze. Bizkai. Bizkargi. Erto? I. Gozoak bizipoza ematen du. Oiana Bartraren txio bat da, bitu? Txiolarientzat. Askatuko zoia? Ba, aurrera. Ez. Entzun. Norka besten du urdin kanta, anari intza estitxu aria? Intza. Estitxu. Anari. Esan da anari. Ele. Mikel Amaia? Nola esaten da usain txarra elantxo den? Tekua, tufue, sundia, kakusaina. Tufue. Tufue. Sundia. Tonok tufu esango tzo, bai ez sundie. Bai, ez da. Ederto. Askatzeko aukera? Asier eta Lide? Zikote? Ez. Ba, Mikel eta Amaia, entzun hau. Behardunekin bizitzea hori da. Gure sortean, neure autua, gure patua, neure ardura. Geure patua. Geure sortea. Neure autua. Neure autua. Hori da neure autua. Askatzeko aukera Gregori eta Santi. A ber. Zoriontsu egin nahi banauzu oparitu txokolatezko galdera bat. Bai, Galdera bat, Galdera bat, ez da uste. Joio! Mikel Amaia! Txokolatzezko zer da? Adi, azken galdera. Nor da grafiti honen egilea? Alban Morlot, Next Graf, Irantzulekue Dizebi. Irantzulekue. Nesgraf. Osondo. Zorion... Asier Lide. Bai, barkatu. Zoriontsu egin nahi banauzu, oparitu txokolatezko palmera bat. Noski bai! Gogina! Osondo. Gogina, balio handikoa, Asier Lide, eta zuen eskua, hirugarrena. Ja ba. Goxo jokatzea mesedegarria da beti. Ja ba. Zein dantza taldea azaltzen da irudian? Kukai. Bueno, hortxe beste aukerak ere. Mandalean balet biarritz. Osondo, da ikuskizunak mundialak eta zoragarriak dira. Bai. Letra, eta aurrera. Nola esaten da? Unkitu, ainoan. Biozberatu, negartu, zirraratu edo kantitu. Biozberatu. Kantitu. Ondo bikote. Erre batzuk? Entzun! Nola jarraitzen du Kilimaken abestiak? Rumba. Euskal Herriko rumba. Osondo. Aurrera ba!
Kanarietako ze irlatan dago Tindaia? Tenerifen, Lanzaroten, Fuerteventuran edo Kanari Handian? Lanzarote? Fuerteventuran bai, porque bestetan ez da. Fuerteventuran. Ondo errebotean. Ge batzuk. Nola du izena Elorrion dagoen Erdi Aroko nekropoli honek? Arditurri, Aizko, Agorregi, Argineta... Erra. Arditurri. Argineta. Elizin albokalde horretan, erra, Bai, a ber. Egia gogorra esan behar baduzu, irribarrez egin ezazu. Irribarrez, bai, bueno. Ondo, bigote! Irribarretxu, Gregorio eta Santi, eurek ere komoinak jasota. Komoinak banatu ditugu, puntuak ia nola dauden. Adi markagailuetarako goaz, 220 eta komoinak, Gregorio eta Santi. 280 eta komoinak, Mikel eta Maiak, 280 eta komoinak, Zierrek eta Lide. Ez dago ezer erabakita. Zein da zuzena, erabakierra izango da. Eta lehenengo errondan, adi danok, Arabako lautadan dauden udalerriak. Hori da, galdetuko duguna. Asparrena, Zalduondo, Donimilia, Agurain, Burgu, Dulantzi, Iruraiz, Gauna, Ispaster, Barrundia, Fruiz, Gordexola, Sortzi, bai, Iru, ez. Agurain. Arabako lautadako burua. Mikel Amaia. Zalduondo. Gipuzkoarekin mugan. Zeledon da bertako, Dulantzi. Ondo. Gregorio eta Santi. Iruraiz Gauna. Ikote? Ez. Iruraiz. Gauna. Zein? Iruraiz Gauna. Iruraiz Gauna. Zuzena da? Mikel eta Maia. Asparrena. Eta hori ere? Asier eta Lide. 3 eta 3 honetan. Gordexola. Bizkaian dago? Gregorio eta Santi. Ispaster, ez? Ez da... Barrundia? Domenilia? Gregorio Santi. Barrundia. Mikel eta Maia. Burgu. Azken erantzun zuzena, geratu da? Komodina. Komoina dukazue. Erabiltzeko dagota. Eta... Donimiliagatik, 150 puntu. Gregorio eta Santirentzat. Mikel Amaia. Zeuek erantzuten hasia didanok, Busturialdean dauden udalerriak. Igorre, Arratzu, Mendata, Gernika, Lumo, Musika, Nabarniz, Ea, Ibarrangelu, Elantxobe, Atxondo, Orozko. Busturialdean, a ber. Igorre. Ai. Ai. Arratian. Ea. Edo. Ie. Elantxobe. Bizkaiko kostaldean. Asier Lide. Gernika Lumo. No. Ibarrangelu. Bizkaiko kostaldean Busturialdean hau ere. Asier eta Lide. Mendata. Musika. Bi eta bi. Bi zuzenak, bi ez. Nabarniz. Azken zuzenak Gregorio Santi errematatzeko aukera. Arratzu. Gernike onduen. Arratzoi. Ederto. 150 puntu. Ederto. Bermio falta, taulan, Epa,
Asier eta Lide zebek erantzuten hasi, eta adi Lapurdi erdialdean dauden udalerriak. Zenpere, Ahetze, Arbona, Arrangoitze, Uztaritze, Basusarri, Larresoro, Gixune, Altxu, Endaia, Irun. Erdialdean. Asier, Lide, Lapurdi erdialdean. Bota. Zenpere. Osondo. Ahetze. Zaraitze. Osondo. Mikel Amaia. Uztaritze. Ederra. Erdialdean bai. Gara. Asier, Lide, komoina dukazue, Mikel Amaia zeuek bebai, jokoan guztio komoina. gaude. Komoina? Bai. Komodina. Total. Arrangoitze erakutsi dugu komoinak. Arbona. Bidarte mugakide duela. Mikel eta Amaia. Komodina. Komodina. Basusarri. Bai. Bizuzen. Hiru oker. Gixune. Hau, ekialdean. Bizuzen, bi oker. Itxure darra eso. Bi ondo daude, Larresoro bea. Do. Mikel eta Amaia. Altxu. Hone ja. Eta zuek ere, altxu, puntu. Ostatu dugu zein da zuzen eta markagailuetara goaz. 720 Gregoriok eta Santik, 620 Mikelek eta Amaiak, Asier, Lide, 980. Asier eta Lide. Lehiakor aritu gara, baina zuen kontsolamendurako. Ez dago erreza, Hemen aurrera egiten. 7 saio badira, gaurkoarekin 7. legia, sokatiran buruz buru hauei ikusiko ditugula. Orduan, zuena izan da, horixe, beste saiakera bat. Bai, saiatzen ez dirudien arren. Hain zuzen, Merina Gris, merezi izan du, Bai, bueno. gusto aritu zarete, Asier. Pasa, bizkotxoa jandu. Pinot, ze sentsazio, hemen platoan eta... Ondo, gustara. Bai? Bai. Twitterretik, telebistara, Lide, berriz ere salto egingo dugu noizbait? Bai, zutoka? Bai, ez da. Momentuz Twitterren gehiago. Bai. Apa, bikote, antxe musiko Zazpigarren ez jarraian, Gregorio da Xanti, Mikel eta Amaia. Haupa zuek. Errutinak janda, erabat. Ondo, jazuekin aipatu ere zaugat, 7. aldiz, esan dut, ondo ez? Orduan, lehen aritu gara mimo kontuekin eta, Bai? sokatira dator, hando bain, botako du sokatira eta zuek erreakzionatu. Ados? Yes. Segulako da, Mimo gintza mihilutzen, Ondo Aiba ikuste. soka, bota dut, eta... Txabar bat! Zuek berdin jarraitzen duzuen artean, horrelako performantzak eta asmatu ditugu. Haupa zuek, Beste performantza orain, sokatira. Gregorio Xanti, puntu gehiago horrekin zuek, erantzuten Mikel eta Amaia lehenak. Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein euskal futbol taldetako presidentea da Luis Zabaltza? Osasuna. Zuzen. Ze neurritan neurtzen da etxe baten azalera? Metro karratutan. Zuzen. Zein koloretako hilea du Mari Jaiak? Horia. Horia. Ze herrialdetan du jatorria giozak? Japonen. Txinan. Azteko zenbat egunek dute A izkia? Guztiek. Denek, ondo. Zein da Martin Errasti musikari arrasatearraren izen artistikoa? Paso. Tata. Zein postutan jokatzen du Iñaki Artola pilotariak? Aurrelari. Aurrean. Erlojuan orrat txikiak 7 markatzen badu eta handiak 4, ze ordu da? 7 eta 20. Ondo. 70ko hamarkadako ze urtetan ospatu ziren lehen aldiz Paralimpiar jokoak? 76an. 70an. Nola deitzen zaio tenisean partida banatzen den zati nagusietako bakoitzari? Seta. Seta. Zein mendiren magalean jaiotzen da Lea ibaia? Anboto. Oiz. Ze koloretako dira limoiak Marokon? Horiak. Horiak. Nola deitzen da Gorbeia, Anboto eta Aizkorri lotzen dituen mendi lasterketa? Hiru handiak. Hiru handiak. Nork idatzi zuen Ipurtargiak paradisuan liburua? Sarrien handiak. Maria Sunlandak. Ze botatzen da Donostian aste nagusia asteko? Txupinazoa. Kainoika da. Hanek emaila bidali dio Tomasi. Zein da emailaren igorlea? Anek. Ane.
Alemaniako zein hiritan jaio zen Beethoven? Kolonian. Bonn hirian. Zein herrialdetan du jatorria errugbiak? Frantzian. Ingalaterran. Zer herrialdetan dago Xibeluk sumendia? Paso. Errusian. Zein da otorduetan azken jaten den platera? Ostrea. Ostrea. Nor da Erazunen jauna liburuen egilea? Tolkien. Tolkien. Orozko mazaude? Ze lurraldetan zaude? Bizkaian. Bizkaian. Nola du izena 8 aurpegiko poliedroak? Oktaedroa. Ondo. Zein da Greziako mitologian jainkoen erregea? Zeus. Zeus. Zer herrialdetan du jatorria? Bri, gaztak. Frantzian. Frantzian. Zein da 25 erro karratua? Bost. Bost. Zein da munduko museo bisitatuena? Louvre. Ondo. Zein da Indonesiako hiriburua? Jakarta. Bai. Ze elikagai mota da mertxika? Fruta. Ondo. Zein zen Jorge Oteizaren lehenengo abizena? Oteiza. Oteiza. Ze instrumenturekin neurtzen da presio atmosferikoa? Barometroarekin. Ondo. Zein kiroletan egin dezakezu home runa? Beisbolean. Beisbolean. Gorputzeko ze ataletako gaitza da osteoporosia? Ezurrak. Ondo. Gipuzkoako ze herritako txakolinak du jatorri deitura babestua? Getaikoak. Getaria. Ze hormonak erregulatzen du odoleko azukre maila? Insulina. Ondo. Zein lurraldetan zaude, Behauze udalerrian bat zaude? Nafarroa. Zuberoan. Nafarroa beherean, zenbat zeta daude azazkalitzean? Mikel Amaia Gregorio Santi badakizu azken aldizen zelan duen hau. Bai. Abia dartzen duenean, huts batekin ja harrapatzen gaitu. Hau pasuek. Ze Hau da maila, hau. sokatira, ze maila, hau pasuek. Mikel Amaia finalik ez gaur, urrengo miluzen bai, zita. Utxik egin barik. Babikote. Pasuek. Eskerrik asko. Sokatira oso parekatua den ostean, zazpigarren ez alegia. Bai. Gola gelitu. Santi eta Gregorio, zuek ere ez, mimo gintzan, sufrituta, baina aurrera egin dugu. Santi eta Gregorio, bion artean San Gregorio, ezta? Ea santuak ere laguntzen digun, edo... Ondo legok, eta zakua etxera eraman? Bai. Bai. Zuegati balitz bai. Bai, hori. Erne, gaur, jokoan, 107.000 Jendearen energia dana bai, San Gregorio batetik, aita Larramendi, bestetik, Amoindi. Etxeko ietan, usteko ondokoari ukitze ariketak egitea, Hori ez, mesedez, Bai, zeba. Orain ez. Txikez, orain ez. Orain arte bai, orain telefono hartu. Eta zi aplikazioarekin gurekin bat egiten. Ja. Gregorio Santi, euro batzuk eskuratuta. Onda zazpi, esaterako. Onda 7.000. Alegia. Zer? Ondo? Oso. Euro horiekin herrialde batzutatik ibili, eta askoz diru gehiago da beste herrialde batzutatik ibiltzi baino. Bai. Bai. Gregorio eta Santi adi ondo pentsatu, erantzunak, euroak baino balio handiagoa du. Denbora. Dinar kubaitarrak. Bai edo ez? Koroa norvegiarra. Ez. Libera esterlina. Jena. Ez. Rial Saudi Arabiarra. Bat Tailandiarra. Rial Omandarra. Bai. Errublo Errusiarra. Yuan Txinatarra. Dolar Australiarra. Peso Mexikarra. Ez. Egiaztatu egingo dugu. Eta 11koan adi akats bakarra dago. Zen kenduko dugu. Oia Saudi Arabiarra. Hoi jaren du. Epa! Aldaketa bakarra egin da. Gregorio eta Santi,
11koa osatu dugu. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza beharko genuke Sakurako. 20 segundo daude, apurtxuet pentsatzeko denpora dago, 20 segunduren barruan ariketa azkarra egin behar da eta sartu behar dira. Aukerak bebai, urrezko galdera. Monarkia absolututako dibisak dira bi. Denbora. Eta Tailandiarra, bai. Eta Rialare, bai, azulkizan. Bai, hau, zaidiara. Zango luke, bai. A ver, genuen, monarkia esan du, bai, Monarkia absolutua. Azkar, Azkarrek igual. Ez dugu pentsatu. Gregorio eta Santi. Erakustaldiak emate dituzue finaletan, ez da berria nik esate hori. Ederra da zuekin finalak egitea, ikaragarria da zenbatak izuen. Monarkia absolututako dibisak dira bi. Riyal Saudi Arabiarra. Aukeren artean. Zuzena da? Bai, Saudi Arabiako gobernu sistema, monarkia absolutua da. Eske Tailandean egon nintzen, eta ezin da gaizkitzein erregetaz eta oso zatuta da horratik pentsatu dut totalitarioa izango dela. Kartzelara joan zaitezke gaizkitzeitxeatiken, horratiken jarri dut bat Tailandiarra. Bestela? Bestela, boa. Bastela? Eunta 7.625 euro. Gregorio. Santi. Behar genuen erantzun hori bada? Gregorio eta Santi zuzena da? Omanen! Egin behar genuen geldialdia! Gregorio, Santi! Baina gaur ere erantzun zuzen bakarrera! Txalo! Merezita dituzte txalo eta euro guztiak! 5 gehiago, bikote zorra